Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri, bueltan da Harira saioa Debagoienean barrena herririk herri ibilbidea osatzeko gertu. 7 hilabete pasatxo igaro bira maiatzeko udal hauteskundeen ondotik udalbatza berriak lanean hasi zirenetik. Eta jakin nahi dugu horien berri. Orain arte egindako lanak, alderdien arteko harremanak, egungo egoera aurreikuspenak. Debagoieneko herri guztietatik igaroko gara orain hasi eta aste santua bitarte eta Antzuolatik ekingo diogu bertako alkatea Olatz Lezeta, kaixo ongi etorri. Egunon, bai. Lehenik eta behin zer modu zaude? Ondo. Gustora. Gustora. 7 hilabete egin dituzu, dagoeneko alkatetzan. Nolakoak izan dira hilabete hauek, ze balorazio egingo zenuke? Positiboa ez. Gogorra aldi berian, azkenian matzerrekan itxeitxut 5 ordu, 3 udaletxean, 3 eztia, gehiago dira, orduan, eguna kompleto daukat. Gero etxeko rolape aldatu ditzu eta horbe ondia, oitxu bierrak. Baina aldi berian oso guztua, pila bat ikasten, eta goguakin, beste 3 urte eta erdi hemen itxeko. Hori da, ez da lehen aldia izan da gainera zuretzako udal bateko jardunean, baina diozunez, tira, honezkero oituta. Bai, ja sartzen. Taldean zer moduz, taldekideekin esate baterako Aritzi Geltz, alkatea ordea duzu, alboz albo, gironean dihar duzu elanean? Oso, bai, guztua. Azkenean ez ginen ezautzen, taldea bizta ez da zea bai, baina eta oso guztora, bai, talde politxa eta anopel laneako goguakin, bai. Eta horrek asko laguntzen du. Bai, ikaragarri. Legegintzaldi aldaketak ez du udalaren jarduna eteten, eta nolabait esan da, aurretik zetozen egin beharrei eutsi diezue hein handi batean orain arte. Zeintzu izan dira 7 hilabeteotan egin dituzuenak, ongi eginda lekuko aldaketa? Bai, azkenean hasieran informazio pila bat emuzozkuen, eta gero pixka librela dauzku, erozein galdera, erozein arazo, erozer duda, komunikaduga eta esplikatu duzku zela hon asunto, baina aldi berian pixka libre ez, gure era ibiltzeko, eta egisa esan gustora. Libre ibiltzeko askatasunarekin, baina aipatzen genuen moduan, batira ordutik zetozen proiektu batzuei ere jarraipena eman beharra, ez da. Horien artean eta herrigunean gauzatzen ari direnetara etorrita, aipatu nahiko nuke adibidez Errekaldeko urbanizazioa. Okerrezpanago gainera Antzuolan biztan legehien dituen auzoa da hori. Konta iguzu zer lan ari zareten egiten eta zein den helburua? Azkenean ikusten zen, zuk esan bezala herrigune biztan legeixen dauzkan auzoa izen da, nahiko degradauta zeuen. Orduan, hori ja proiektua guri hola etorri jaku, gu hazinga. Baina egisa esan, oso ondo, azkenean 715.000 euroan ez lehitzu zen, eta 800.000 euro zeren aurre ikusitza, orduan 800.000 euro egon dia, hobekuntzakin, eta egisa esan, otsaila bukaeran bukatzeko esan, eta pare bat aztien bukatzeko asmoakin. Orduan, gustora, gero auzotarrape oso jarrera positiboa euki da, azkenean horrak beti dakarde berekin trabak eta zeak, baina egisa esan oso ondo. Eta, horre ondana, Lazaretuan zauan 110% pendientia etzana kontuan hartu eta hori lautu inda. Eta gero aprobetxeu da, horre gero dator baserritxarako ura eruateko proiektu, eta aprobetxeu da tubua, bidia pasatzeko tubua, gero apurtu biharrik ez eoteko, eta ondo. Aipatu duzunez, laster bukatuko bira gainera elan horiek, konta iguztu zer egin duzuen bertan? Azkenean asfalta, txukundu, azeria ipini goitxi bera, lehen azkenean aparkamentuak zeren, hori txukundu, azieran hor zeren arbola batzuk eta hori bekendu, Lazaretuak kendu eta aparkamentua inda karreterian bestaldian, gero sarrera irteeria mejora huinda, erdi rotonda antzerako batekin, eta,
Deskargatik bera herrizareran geratzen dene auzunea da, Errekaldekoa urte luzez trafiko asko jasandakoa eta uste dut gainera akaso hori dela eta ere bazeudela ez da nolabait herrigunearekin auzo hori komunikatzeko zailtasunak. Bai, beti onda ez, aparte bezala eta oin, azeria bezabaldu da, orduan nik uste ja gerturatuko dela hainbaten herrira. Proiektu handiagoetara jauzi eginda, hor da, Antzuolatik Bergarara arteko bidegorri zatia ere, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskumena da, eta joan zen astean, hemen gurean izan genuen Goiena Telebistan Eider Mendoza diputatu nagusia, eta hark esandakoen arabera legealdi honetan dira egitekoak. Gai hori dela eta ze hartu eman dituzu eurekin eta zein da egoera? Hartu emanetan bagabitz, guri ondio ez dozkoe konfirmau aurten ningo danik, naixo nuke, hola izetia, ez dozkoe konfirmau. Eixa, lotzagarrixa dana dela, Antzuola izen zela eskualdeko lehenengo herrixa kolektoria itxen, eta gaur egun ondio herriko kakadanak errekadoiatzela, ez? Ez da bidezkoa. Hori aspaldion biko litzak egin da, eta bazuk esan bezala, Eider Mendozak hori esan baldin badu, naixo nuke. Aurten itxia. Udaletik badia. Bai, bagabitz, Bergako udalakin batera, bagabitz lanian eta hor segiku. Babira proiektuare handiagoak ere, Trekutz parke eolikoa, azken aldian entzutetsuena dena ere bai, pasaben legegintzaldian ezezko esan zioten proiektuari udal ordezkariek eta orain, Urretxuko udalarekin elkarlanean, alegazio teknikoak aurkeztu dituzue. Zer jasotzen da alegazio horietan nagusike eta zein da zuen posizioa? Ezezko emango diozue proiektuari? Bai, ezezko garbixa gainera. Azkenean etxaku pentsatzen ez moduak egokixak dianik, ez proiektua bea ingarrixa igual izango da, baina azkenean akats pila badauzka, hor alegaziotan sartzen du, azkenean hor Karakateainoko mendi hori dana ur potzu bada, azpixa, orduan hor dare Antzuolak adibidez, auzo bat, Bazalde auzuak hortik hartzen da ura. Orduan, erozein isurketa egonezkerio, hor egongo litzaken kaltia, ikaragarrixa da, ez? Gero, bestaldetik, Gipuzkoak dauka onartuta, megabatio bat baino bajuoko aizerrotak ipintzia, hori bezta betetzen. Bestaldetik horre izazpiko eta irimoko proiektuak bitxan banatu da, berez bat danean, azkenean eragina daukalako proiektu bat aizerrota batzuk bestiakin, eta gau, ez da, azterketa hori indabe ez da, orduan, eta gero bestaldetik, bixen artean 30 megabatioko aizerrotak izango liak eta PTS-ian sartu biko litzake eta ez da PTS-ian sartuta, orduan, zea pila dauka eta gero kudeaketia txaku inundik inoa normala pentsatzen, azkenean eolikoak ipini behar baldin badia, ipinin biko dia, baina plan orokor baten barruan, ez? Pixkate logika pixkatekin, ez? Etorri bat, azkenean gaina igual jako, berriztagarriak, ez berriztagarriak, hor azkenean ikusi dau diru iturri modu bat, eta badabile eolikoak ipintzen, osin modutan, gero, de hecho gaina, aizeipe ez da, berez irimoko mendilerruan berez debaja densida, ero da, densida bajuko gunia da. Berez egon bidana baino, haize erdi da, 6 egon biko liak eta 3 dare, orduan, akatz pila badauzka, ez, proiektuak, orduan, astelenian sartu zian, ez azte artean, alegazioak, gero esan biharra dago 3.000 firma, 3.000 herritxarrek alegazioak sartuko itxuela bai, orduan, proiektu honen kontra gare. Proiektu honen kontra, proiektu honi ezezkoa zuen aldetik. Edozein kasutan irtenbideak beharko dira, energia eta klima krisiari aurre egiteko ziur aski, zein da udalaren ikuspegia arlo honi dagokionez? Proiektu hau ez bada ze beste alternatiba izan daiteke? Bai, hor dago teknaliak indau proiektu bat, etxe danetako teiatuen bideragarritasuna ikusteko eguzki panelen inguruan, eta, azteko bintzet hortik. Eta gero, aztertu biko da ze gehiago egin leiken, guk ondio eixa ez dula aztertuta garbi dago, konsumua bajatu bidala, baina
daukun konsumoa aurre itxeko berriztagarriak ipinebiko diala. Orduan, horretik esaten dut, eolikoen kontra berez ez gare, baina proiektu honen kontra bai. Ikusi bikoa, aztertu bikoa, antzulan eolikoak bideragarriak dian ero ez, nun, eta gero herrixandako energia izeteko, ez? Ez dakit noa eruateko energia sortu, herrixandako sortutako energia izeteko. Tira, propio legegintzaldi honetakoetara etorrita, bira, aldaketak ere ez da. Garrantzia eman diozu esate baterako ingurumen arloari, eta batzorde propioa osatu duzue 2023-2027 legegintzaldirako. Zertan diharduzu arlo horretan? Aurreko legegintzaldi txik esan zuzkuen, pixkat baserritxarrak jokuzkanpo bezala egoten ziala, hirigintza barruan zeuan sartuta, baserritxarren tema pixka gelditzen ziala kanpo bezala, hirigintzai behai emuten jakola importantzia, eta gero, ondo egongo litzakela pixka banatzia, ez? Eta, ingurumenean, azkenean da hori, energia berriztagarrixena, bazuen kudeaketia, baserritxarren pistak eta ingurunea, uran proiektua, baserritxa ura eruateko proiektua, pixkat ingurumen batzordiak hortarako izatea, ez? Eta ez hirigintzan pixkat galduta oteko. Onartu berri duzu, aurtengo urterako aurrekontua joango gara mamitzen, eta bertan bada lurrak erosteko 30.000 euroko diru partida bat. Lurrak herriarenak egitea da xede eta bertako basoak sustatzea? Hor aurreti dator pixkat proiektua, aurretipe erosizian herri lurrak eta batzuk larretzeko ipinizian, beste batzuk baso itxeko. Oinbe, badauku asmoa pare bat terreno erosteko, bat baso autoktonua landatzeko eta bestia larretzeko gorla inguruan. Eta, azkenean importantzia emuten jau, antzolako lurrak herrixanak izatea espazatzeko, eukaliptuak landatzia, hori ezin dula ebitau, gaur-gaurkoz, baina, egin baten, lortzen duen alik eta gutxien landatzea, ez? Eta gero oinbe, justo otsaiak lauan da, azalditxan zuaitz eguna ero, 210 zuaitz landatuko itxue, zuaitz autoktonuak, pixkat hortan lanian. Eta nahi ere bada landaguneak herrira gerturatzea, horren adibide esate baterako azaldegietara bide egokitzeko proiektu egin nahi izatea? Bai, herrigunea landagunera, ez? Azkenean horre elkar bizitza izen bida, ez? Nik uste dut, azalditxako proiektua, proiektua da, ez da garbi gauzatuko da, nero ez, bideragarrixa da, nero ez, azkenean proiektua ingu, oina gisa da, diru laguntza kudeatzeko enpresa bat hartu dula, eta, nik uste dut, proiektuak aukitzia komeniko jakula, buruan daukun hori gauzatzeko bideragarrixa dian ero ez, diru laguntzak daren ero ez, orduan, azalditxakoa be, proiektua ingu, eta gero ikusiku bideragarrixa dan, ez, diru laguntzak daren, ez, eta horren arabera ingo da ero ez. Aipatu dugu ingurumen batzordea, baina ez da sortu duzuen bakarra, Euskara batzordea ere sortu duzue. Ekainean sortu zenutenean Euskararen egoerarekin kezkatuta zeundetela adierazi zenuten. Zein da Euskarak herrian duen egoera eta zer ari zarete egiten horri buelta emateko? Garbi da, arnazgune izetetik erdera pila bat entzuten dela, ez? Nik horreztakit, nortasun gabezia dan, zer dan, baina euskeria gero eta gutxio erabiltzen da, gero eta euskaldun gutxio itxen dabe euskeraz, orduan pixkat horri konsientziazio lan batin, bagabitz, aztertzen, zein einken, ez, umiekin bezeo zeitxia, eskoliakin batera, pausokakin batera, hor bada proiektu itxo bat, ondio ez dana martxan ipini, baina bagabitz lanian, eta, talde politxa egizat laneako goguakin gare, euskera batzordian, gero hor guema da hobe bai, azkenean laguntza pila bat emuten dozkuna, Ibon etortzen da, esplikatzen dozku, laguntzen dozku pila bat, orduan, bide poli bat itxen duen, eta herrixan txip aldaketa hori emuten duen, ez? Bestalde da, korrika, oin
Eta esan nahi nuke hori, oin arte esan da Antzolatik ez dela pasatzen, da egisa ziren azarretu ginen, ze urte pila badia. Herrigunetik ez dela pasatzen, da egisa oingoan herrigunetik ez dela pasatzen, baina Antzolati bai pasatzen da, hor azkenean Gorlatik sartzen da, eta Galartza auzuan azkenean 3 kilometro dira hor. Eta bueno, asmoa udalak behintzet hor hartzeko kilometrua, eta gero hor gabitz, igual autobusa ipini, bueno, hor baina, bai, esan bida, Antzolatik pasatzen dela. 3 kilometroko tarte horretan erakutsi beharko duzue beraz ez zuen indarra. Hori da. Eta pixka bat helburu horrekin lotuta baita ere Euskara Ekintzei bultzada emateko onartu duzuen 54.000 euroko diru partida? Bai, azkenean hor dare diru laguntzak euskara ikasteko, gero batzorderako diru bat lagada, bai, ekintzak itxeko asmoa da, bai. Euskaraz ari gara eta injustu ere euskararekin lotuta kezka azaldu du gure ikusentzule batek. Eta alkate guztiei egiteko ondorengo galdera igorri digu Olatz. Zenbateraino erabiltzen da euskara udaleko lansaietako barne komunikaziorako eta ze bitarteko erabiltzen dira euskara ulertzen ez dutenekin? Bueno, suertez, Antzolan udaleen inguruan gabitzen danok euskaldunaga, orduan euskara da komunikazio hizkuntza bakarra, egisa da, gero webgunean bada hola elia itzultzaile automatikoa, gero ez da benai ulertzen, herritxarren bat etortzen baldin erderaz erantzuten jako, orduan, baina udal inguruan gabitzen danok euskaldunaga, orduan, suerte hori behintzat badauku. Araz hori ez daukazue, hori kudeatu beharrik ez. Inbertsioetara etorrita bi izango dira lehentasun nagusiak. Kalebarrengo uren desbideratzea izango da horietako bat, konta iguzu. Hor, 88.000 euroko aurrekontua da. Hor azkenean autopistia izan nian, hor lehen bakoitza ez talatizeko zen urak zoiatzen bi lekutara. Eta autopistia izanean danak bideratu zituen Kalebarren parea. Horra arazua da, Kalebarrenen, Gabilondo arategi parian tubo handitxik tubo txikira pasatzen dela, eta ez daukala nahikoa kapazidade urdan txupatzeko. Orduan oin proiektua da, ez talatik datozen urdanak lehengo altzarte parea bideratzeko. Orduan gelditzuko litzake, lehen zauan bezala, orduan arazua kenduko litzake. Arazoak izan direlako urandiak izan diren kasuetan, komertzioetan eta ura sartu izan delako, ez da? Bai, bi aldiz pasau da gaina, eta, uste dut hori lehen inbiarreko lana dela, ia zeiduan azteko dugu, Hori beraz batetik, Kalebarrengo uren desbideratzea, inbertsio nagusietako bat, bestia izango litzateke Altzeta eta Loixeta baserrietara ura eramateko proiektua. Bai, hemen esan biharra aurretipen lanpila bat indala, baserritxea ura eruateko planean, ze hau da azkenean 12-13 plana, orduan horrek esan nahi dugu beste 11 ondiala aurretik. Baserri ezberdinetarako. Hori da, fase desberdinak india azkenean. Eta hemen egisa da Euskitzaraino, itxurbeko depositotik Euskitzaraino eruan da hola, eta baina Euskitzatik Altzeta gaineko depositora eruan bidala ura. Eta, hortarako indu errekalden ja tubua pasau du, eta hau da proiektua, 7.000 euro da proiektua, eta espero du 2025an ja gauzatzia. Eta hauekin bukatuko litzateke, edo geratzen da oraindik ere beste baserriren bat? Baserrin bat gelditzen da urbarik, baina, prioriadia emuten jau bizidan jendia, eta gero beste batzuk dare, aurretik esan jakuenak aber nahi zeben, ez esan zebenak, eta oin, eren egoeri aldatu dalako lokezea, eskatu da denak ura. Orduan, egongo da ondio, gero egongo da lana, baina printzipioz, hau inda zati importante bat kenduko ginuke. Diru partirei dagokienez, handiena, herriko argiteria aldatzea kasoko du, zehazke 310.000 euro, LED argitaria ipiniko duzue, konta iguzu, zergaitik horren besterainoko inbertsioa eta zer irabaziko duzuen aldaketa horretatik. Hemen esan biherra da, Europak legez eskatzen daben gauza badala, orduan Europako legian sartuko ginake, LED argi honek ipinitza. Gero, 170ko murrizketia dakar, LED argixak ipinitza, orduan aurrezpen potentiala pentsatzen jaku, 6 urtean amortizauko litzake. Orduan, aurrekontu potentia da, baina 6 urte txakua inbeste pentsatzen be.
Eta gero, bueno, hor proiektu hortan sartzen dabe bai, Egurbeirainoko tartia beste hor Ertzilaino dare 3 farola hemen dauta arela, baina proiektu hau itzen danean ipiniko diala martxan, da gero aparte Egurbeiraino beste 3 ipiniko dia. Orduan, bueno, importantia da, azkenean energia inguruan emuten den aurrezpena, ez? Eta gero, bestetik esan bida, Antzolak dauzkan eguzki panelek sortzen dabena baino, gutxio gaztauko dabela urtean. Orduan, bueno, eta gero hori zertara bideratuko litzateke, sortzen den gainontzeko energia hori? Bueno, eraikinak, gaur egun azkenean herriko eraikinak hortik konsumitzen dabe, orduan. Erabiltzen duena baino gutxio sortzen du, ala eta baina... Bai. Eskolako patioa inklusiboagoa egin nahi duzue, nolakoa izango da patio hori eta zer egingo duzue hori horrela izan dadin? Bueno, horre eskolako umiak dabitz lantzen, ze patio nahi daen, egisa patio barruko patixua izango dela, kanpokua, ez? Baina, bueno, inklusibua beak esaten daen bezala, ez? Azkenean ume danendako mouko jolastoki bat izango da, erak dabitz lantzen eta egisa 180.000 diru laguntzia dola, 47.000 euroko aurrekontua da, baina azkenean isa dana diru laguntzekin ordainduko da, eta martxuan 31-erako inda egon bida, orduan, bueno, hasi biga, martxan dago, baina, ondio, neuko ez dut ikusi, proiektua ze erabaki daen umiak, baina, martxan ipintzeko. Bira, beste hainbat puntu ere, beste hainbat egitasmo, adibidez, zurrategiko kioskoa hobetzea, Torresoroako teilatua konpontzea, Kalebarrengo peatonalizazioaren alde kamarak ipintzea, sarraia sistema digitalizatzea, aurrekontuak osatzerako orduan olatz, ze hartu duzue, bereziki kontuan, zein izan da irizpide nagusia? Irizpide nagusia, lehentasunak markau ditu, eta gero, bideragarriak dianak, ez? Azkenean, hor proiektu asko eta asko aurretik datozen proiektuak dia, guk ontzatemun ditsunak aurrekontutan sartu itxu, gero beste batzuk izan dia, momentuan inbiarra ikusi da eta aurrekontutan sartu itxu, eta baina hori, azkenean lehentasunak eta bideragarriak dianak, ez? Herriaren beharrak aintzat hartu dituzue, izan zarete beraiekin hartu emanean zer gura guten jakiteko? Bueno, ez, egisa esan herritxarrekin hartu eman geixegi, batzordiak eta sortuta are, eta batzordetan ontzat emundia, azkenean batzordetan bai eonda, baina egisa ez du lain deialdi bat herrixak zen, baina batzordetan landu dia eta batzordiak ontzaten mundabe, orduan nahi baino jende gutxio juten da batzordetara, hemen emuten daue ez, udala dao eta udalak itxen dau, baina danok nahi bu itxia, batzordiak irekisa dia, hortarako, eta hemendik deixa herritxarrei batzordetan parte hartzeko, ez? Guk mostra bat, txikia bada ere jaso nahi izan dugu, Antzuolako kaleetan, galdezka ibili da, Amaia Ramirez de Okariz, bertako berri emailea. Entzun dezagun, zein izan den herritarrei luzatutako lehen galdera eta zeintzuk jasotako erantzunak. Zer dinue, herritxarrak herrixai buruz eta udalbatza berrixai buruz? Ikusten dozu zeuke udalbatza herrixa edo herrixa bera? Ondio ikusteko demostroen bida. Ez dut ez dara ikusten. Ez dut oso exigentia naiz. Ni bil nezen lekutan, da ez da bateko konforme ondio. Pentsako zu, berrixa ala eta baina resultu duak. Pentsatzen da, Antzuola, itokatzea gola. Pues lo veo bien. Ongi ikusten dut, gure auzoa Errekalde polita geldituko da. Baina bukatzeko oraindik falta da. Orain momentuan ez dugu besterik. Errekaldeko obra oso ondo da, bai. Gustatzen zait nola ari den gelditzen, baina diotzut oraindik nahikotxo falta dela. Ez dut gaizki ikusten. Igual, hobeto egon lehizkiela betxu bankuak, nola gertuen eukitzen duten, hobeto egon lehizkiela, ze esango zut.
baina generalien ez da gaizkian zuela. Bueno, horreza nahiko ondo ikusten dut, gauza, India gauza asko, ondio falteko litzake beste gauza batzu, baina generalian ondo ikusten dut. Oso ondo ikusten dut polit. Beti daude gauzak egiteko leku guztietan, baina gutxi gora behera ondo ikusten dut. Ba, entzun ditugu, antzuolar batzuk esandakoak, Olatz, denetarik apur bat, oro har ondo esan dutela esango nukenik, Errekalden egiten ari diren lanekin postik, baina bukatzeko gogoz, eta akaso apuntetxo bat, herriko altzairuen egoera, ez da, bankuak eta alakoak. Horiekin, zer nolako mantenu lanak egiten dituzue? Bai, egisa esan bagabitz, pentsatzen asuntua da, hori, ikusi biko da, ze kostu dukan, zein, baina emun jau buelta bat, geupe ikusten du asko eta asko oso degraduta darela, orduan, emun jau buelta bat, eta haber baina ez daki ondio aldatu osoik, mantenu lanain, ikusiko, baina bai bagabitz. Mai gainean duzuen gaietako bat da. Tira, entzun dezagun, urrengo galdera? Euren iritzisa eman dabe herritxarrak eta ondo injakoak be txalotu ditue. Komentu ginean, oine plazan jarri dabe pantaiatxo bat, eta igual gure artean, lagun artean daola, bai konturatuga bertan jartzen dituen gauzak, igual gauza gaixo enteatzen gala, edo herriko ekintzak, igual errestasun hori daukula, entera, eta gero igual parte hartzeko baitxa. Eta, hortaz gain baitxa, gabonetan bain da ekimentxo bat herrixan saldo, herrixan ero, zeolako ez dakit izen ondo. Eta, igual horrek bai sortu dau, pixkate komertziotan, herriko komertziotan gehiago erosi, edo, eta, pixkat zerbitzu horrek mantentze aldera herrixan, ez? Eta, igual, esango nean baitxa, auzo desberdinetan ikusten dela hobekuntzak edo obra desberdina Barrondon, Errekalden, eta herrixa dao itxura, ez itxura bat hartzen. Indian hobekuntzak, herri mailan, ikusten horko atzekaldeko bide gorrixago etxe berritik junbidean pasareria pasadizu bat, eta ikusten eta horrekin bintze beraino komunikauta gelditzen da, paseotzea litzateko. Nolan esango, hori adibidez, hori edo olako gauzatxo batzuk, bai. Beraz, herriko gauza txikitsuak edo ez, esan deigun herrixa osatzeko. Ezak ez dienak, diru asko ez dienak. Baina danabe batea ezingo da, eta, Errekalden be badabitz gauzak itien, da dana batea ezingo da. Poliki gouen euki biharreko gauzatxoa dia. Kaleko bankuak eta ez dakit, horrelako gauzak, baina gainontzean dena ikusten dut ondo. Batira, egindakoak ere eskertu dituzte, ez da, Antzuolako herritarrek, hainbat, aipatu dituzte Olatz, ez dakit horien gainean, horietakoren baten gainean zerbait esan nahiko zenukeen? Hor totena, ez, azkenian telebizio digital hori, bai, nik uste dute importantia dela, gero emun jau gai bakoitzai bere koloria, eta bagabitz komunikazioan ondio falta jaku, bagabitz lanian, komunikaziorako beha 5.000 euro ipini itxu, eta zela bideratu herritxarrekin komunikazioan bat aukitzeko, lehen irixea da, baina ez da ondo funtzionatzen, orduan, lortzen duen zehose komunikazio hori hobetzeko. Eta hor, neska gazte batek eskertu du baita ere Gabonetan, herriko komertzioaren mesebetan egindako kanpaina. Zenbaterainoko komertzioa duzu Antzuelan, zein da egoera? Nahi baino gutxio, baina badao, ez? Azkenean, erropa dendak dare, jateko dendak dare, informatikako, etxeko trasteiak erosteko dare, liburu dendia dao, karnizeixak, peskadeixia, badauku basikoako nik uste dut ondo garela, eta hori hindu aurten pixkat ikusteko ze mouz juten den, balorazioa jasotzen gabitz, dendarixena, eta datorren urteako be, zehose pentsauku. Izten da komertziorik edo mantentzen dira? Oingoz mantentzen dira. Tira, entzun dezagun orain, 3. eta azken galdera. Herritxarrek euren iritzisa eman dabe ondo injakoak be baloratu ditue, baina horrez gain ekarpenak ingizan jaue udaletxiei. Arraitzia pixkat herritxarraen biharrei entzun edo erantzuten, eta
Gero igual bai gazte, ez nire kasua, baina igual inguruan bai gaztioi dagokionez, igual etxetik juteko edo alokagai eta ez igual erosi baino alokagai isak diela eta igual ez dela etxe asko eta igual bai da esailtasunak igual hortan. Zer hola golpien ez naiz adibin hortekua, baina laizter antzen emoteko gauza bai. Noi momentu honen. Bestela neuri botako ez da igual da, ez da nahi hori. Ba ez dakit, momentuz egiten dabiltzalako. Egin dutelako eroski dagoen lekuko obra osoa ere, Ibarrondokoa. Pixkanaka egiten dabiltza. Dia ere bota dute aparkalekuak egiteko. Beraz, ongi, egiten dabiltza. Pena ondixen mundoz, betik ezautu ditut Lasareton 5 etxe bizitza, eta hori izango zen aukeratxo bat gaztiei lehenengo naiz da pixkat etzeon egokitu biharrik asko. Hortxe, pareja gaztetxua, erteratxo bat lehenengo emuteko. Nei aura botatzia, hori esan jet udaletxian, eta bueno, baina hori da nere iritzisa. Bai, ni premia handutxe guztiot errekan dain zueiz danak hasi behetik eta gorainoko kentze hori. Arduri ez da izena, udaletxeana, o diputazioana, o ez da hitz. Eta beste, bihar bat ikustu hori askotan reklamote gauza dela, bide gorrixa bukatu hain dagoantokitzik bergaraino. Hori bai bihar asko ikustu dela. Gustatuko litzaidake gazteentzat gauza gehiago egitea. Izan ere uste dut herria polita dagoela, baina nahiko pobre gelditzen dela gazteentzat. Umeentzat eta gazteentzat. Azken finean denak doaz Bergarara, Zumarragara edo Delakora. Bada gazteak asko motibatzeko gauzak egitea. Eskerrik asko Amaia, eskerrik asko, zure galderei erantzundako herritar horiei guztiei ere, olatz, bira, ez da, oraindik ere eskakizunak. Bai, horre, errekiana bagabitz, baina ezin da, Ibonek esan daena ezin da. Orduan, bagabitz aldianak behintzat garbitxu bat emuteko, gero alokairuko etxeekin bagabitz, lantzen zura dezakin, aztertu bida, zein dan leku egokisa zer garbi duku alokairukoak izan bidea, zein bidera uta, horbe bagabitz lanean, baina 2025ako izango da, eta gero bidegorrixa, eta lehena aztu jatezatia hor, da alde batetik bergadoi harrena, eta beste bat urtetan entzuten dana Galardi deskarga tramua ez, eta horre esan biherra, goizperrak, joan zen urtean 200.000 euro emun zitsuala, herriko ekintza desberdinetarako, eta bidegorrixan dako emun zebala, eta oin bagabitz, zehose itxen, 20.000 euro emun zitsuan, da horre gaztatzeko, bagabitz zehose planteatzen, aurrekontuak eskatu, eta berzein leiken, oseak, Olatz, aurrekontuak onartzeko egindako osoko bilkuran jeltzalek ezezko botoa eman zioten zuen proposamenari, euren esanetan ez direlako herriari egokitutako aurrekontuak eta ez dutelako ikusten udaletxe honek zer norabide hartu nahi duen. Elkarrengandik urrun daude udal gobernuaren eta oposizioaren posizioak ikuspegiak? Hombre, ez dakitxe gisa esan, zatikan guk gabon aurretik bialdu gontzen aurrekontuak, eta, orduan etzan erantzun garbiri jaso, presela, ez dakize, ez zeben emun inungo aportazioik. Bai, numero batzuk geizki zerela, eta hori eskertzen da, ze bestela igual ez ginen konturatuko, eta hori zuzendu ginoan, baina gero plenuan etorri zian, zerotik azteko, eta hori imposiblia zen. Urtarril bukaeran, aurrekontuak onartu bizian nian, ezatia aurrekontuak zerotik aztia berriz, inbiablia da. Eta gero hori, herrirako ez diala, hori, ez dakit, herrixan gazteu behintzat, eta herrirako izetia ez, ez dakit zeren bueltan da honez, Tira, oraindik baduzu, bidea egiteko legegintzaldian, zein da udal gobernuaren anbizioa datozen 3 urte terdirako? Anbizioak asko, horre esan dan bezala alokairuko etxe bizitza sozialena da bat, gero mugikortasuna Ider Mendozak esan zean, dana soluzionauta dola, baina ez dakiz ez da ezerrin, eta
Eta mugikortasunean autobusena azkenean beste herri danak dauke, Elgetak ez dugu eukiko, gabeko zerbitzu autobusena, eta Antzolak eta Elgetak ez dauke, bestetik, asteburutan, hiriburutik baldin bazatoz, ez dabe koinziditzen autobusak, orduan egon biza ordu bete zain, Gasteiztiko Donostiatik datorren autobusa, igual da ze hortan hilatzen da, Antzolakoak ez dugu etxointzen, ez dara komunikauta, orduan, igual ordu bete egon biza zain, orduan, horbe badao zeina, gero euskeran inguruan batzordia zehozetako inda, eta nik uste dut horbe lan potentia daola itxeko, eta bestetik, energia berriztagarrixen inguruan badaola ze hausnartu eta zerrein, ez? Teknalian proiektu hori pixkate zabaltzen duen, zela zabaldu eta ze bideragarritxasun daukan, eta horrek hola importantienak, eta gero egunerokoan ertetzen dienak, ez? Badira batzuk. Tira Olatz, eskertzen dizugu gaur gurera etorri izana, urrengo batera arte ondo izan. Eskerrik asko. Tira, guk Antzolarekin abiatu dugu, harira saioaren ibilbide berri hau, datorren astean Elgetaren txanda izango da, gurean izango da Ibon Unzeta Barrenetxea bertako alkatea. Eta gogoratu, zuek ere baduzuela saio horretan parte hartzeko aukera, nola galderak bidaliz. Horretarako bi bide dituzue eskura, WhatsApp edo Telegram bidez egin dezakezue batetik, 6-6-6-0-0-0 zenbakira mezua bidalita edo berriak abildua goiena.eusera idatzita. Hortxe, esan moduan, bi bide, zabalik izango dituzuenak datozen egunetan Elgetako alkateari galderak bidaltzeko. Besterik ez gure partetik, eskerrik asko zuei ere gurekin bat egiteagatik eta datorren astera arte.